Arratsaldeon denori, ongi etorri Jon Azatira inpretxorekara, Naseri, LTB, horrera. Eguerdion, Jon. Bueno, aste polita hau zugitaren zatez, Europan ibizadete aste honetan, atzore mendizorrotzan gertatu zana danik minutu honak izan zituen, posgarria ez, astea, alde horretatik. Bai, egixe da, hori ez, guk, hemen importantiena lehenengo taldean jardune da, eta talde hortatik, hori ez, aste oso hona izan da baina artez, hori. Eurek atzo sailkatu izin, gure aldetik, gure jokalari bat, nik uste, garrantzitsu izen zala, eta maila oso nomo gala, orduan alde hortatik, oso posik ez, eta beste alde batetik, geupe, aste hartin Inglaterran partidu bat eukien duen, ila labiziko partidu bat, irabazi egin duen, eta salkatu ega, orduan, alde hortatik, oso posik ez, baina, gure partetik, aste hori borobiltzeko txantxartu larun batin beste garaipen bat. Eta larun batean, partida polita da, Andorra hortxe dago, gertu, eta fuera egon egiten duen taldea da. Joko kultura dago, kaia espalditik, ederzagaren garaitik, igozila, jetxi, berriro igo, maila hona ematen, eta futbolistikoki partida erakargarria da, eta zintzako jokatzeko ere gogoan gaia. Bai, egixe da hori ez. Eurek dizela nik uste konfunditute espana bigar mailan posesio hori galtuena daukien taldi oin arte, eta ez da partidu bat, jago eta lau partidu pasau di orduan, horren nahi dauzan, talde bat izango dela, hori ez. Baloi asko ukiko dauna, alde bat dibestera mugituko ditxune, eta segurazki balioaz maila oso altu emongo dauen talde bat, oin arte mondaren modun ez, baina, egixe da hori ez. Geupe eta aurreko asteko partidun bertan Las Palmas beste antzerako talde baten kontra jakin gendule konpetitzen, jakin gendule ondo presionetan eta nik uste hortxe gongo dela ez. Badakigu eurek momentu askotan baloi okiko dabela, saiatu bikau gure presio altu hori ondo eitzen eta eurei ez lagaten aurre dutze eitzen eta gero beste alde batetik beti esateun ez. Geube atrebiduk izen baloiaz, geupe gero momentu horiek aprobetxetan jakin, eta batez be hori ez, presio hortan lapurtzeu zen baloi horietatik etekin atera. Etxetik kanpo ondo ari da taldea, naiz dagun azken garaipena Koruñan izan zen, denbora pasada, baina hor zaudete, partida guztietan borrokatzen, eta hori da jokalari gazteak azteko modurik onena. Bai, egixe da hori ez, eukioz momentu onak eta momentu txarrak urtin ziar, taldetan emodun, baina egixe da hori ez, partidu gehixenetan horre ongaria ez, azkeneko menitxuk arte, irabazi galdu berdindu, baina entzat partidun sartute eta ondo konbetitzen ez, eta esadututena ez. Danoi guztetako irabazti, neuri lehenko, niri geixen neuri guztetat irabazti, baina egixe da hori ez. Konpetitzen egote horrek eta partiduk, hori ez, hain berdinduk edo bentzete hori ez, detaitan erabakitzen dizenak eta barrizetik, izkatzetzu, konzentrazio oso altu, atentzio asko gertatzen den gauzetan eta uneko unin egoti momentu oro ez, eta nik uste dut bigarren mailik eskaintzeskule jokalari zentzako hori ez. Benetako partiduk, maila altuko partiduk, eskatzuko eskuenak uneko unin egoti eta hemendik aurrera jokalarisek hori eukiko dabe ez, goruz nahi badakun hori eukiko dabe, orduan gutzeko oso positibu da kontestu horietan lehiatzi. Lehen itzuliko partida referentea izan daiteke, ondo irabazi zen duten hemen, ez dakit, desberdina espero zuen partida, antzekoa. Egixe da, eurek posesio aldetik antzerako joku daukela, atzetik ez da oikuena baloi lusik eta ikusti euren jokun, eta hori bai ibaikin eta bai entranatzaile barrexaz antzera juten da ez, baina gero egixe da, entranatzaile bakosak beran guztuk edo beran ideak gaukesela, eta egixe da, hemen ona etorro zinenin, minzu jaztin edo lagarretak minutu asko eta protagonismo asko zaukela jokun, eta jerai agertu dela, jaztin bera lesionautu egon dela, orduan beste jokalari batzukin, baina antzerako zaugarresekin da, antzerako joku itxen da bizela ez, orduan, esatzut, aldatu da bentarantzaile, jokalari batzuk aldatu txue, baina nik uste eurek bardin jarraitzuko daula posesio hortan, bardin jarraitzuko daula libre bilatzen eta lan oso onomiko defensiboki eta gero esaltuten alen ez. Erasun, aprobetxau bai altu presionetan gauzela edo bai behien lapurtzen baloe, aprobetxau transizio askarra egitxeko eta bai geu kapaz izeteko momentu askotan baloe eukitxin. Lehia oso estua da, merkatu berria beste taldeen egitura aldatzeko modua badago eta hainbatek aldatu dute, zuek beste filosofia badakazue, filiala izanagatik, baina urtsun importante bat, eta
persona berezia, ez? Kapitaina ez dagoia zuekin, eta batez ere aldagelari begira, somatuko da, ez? Utzune bat, Peruk egin duen lanagatik, egin duen bideagatik. Bai, alde batetik, lehenengo azteko bintzet, eskartu, ez, Perui, oin arte, bai realai eta bai niri azkenengo hilabete hauetan emoskundana, berai, hori ez, hemen gelditzu zan taldiai laguntzeko, jakinde, segurasko, realak luzerako edo epe luzerako berantzako ez zaukela igual proiektuik, baina bai jakinde aurten garrantzitsu izango zela gutzeko, eta nik uste berak lan hori oso ondo bikain indabela, baina, momentu bat iritsi da, berak beste erabaki bat hartu dago, edo beste eskaintza bat dauki dago, eta momentu hortan, guk erabaki hau, berantzako ona izango zala, eta hori nik uste izan bidabela aukera bat, beste batzuk lidergo hori hartzeko, edo daukien lidergo hori pixkat azteko, eta bebai, zeko zentralak daukauzenak egeba zentrenetan, Calderon lesion haute da, baina gaurran hartzeta una saio gondi guez, eta aukera bat izan bideu bere entzako bai, konturetzeko hementxe dukiela Sanse, hementxe dukiela bigarren maili, eta dana monbidabela, egunen baten hemen egoteko. Bueno, ayer hablábamos ha sido una buena semana para Zubieta en diferentes frentes de la cantera, y el sábado un compromiso muy atractivo, ¿no? Contra un equipo similar en el juego, cercano en la clasificación, y en la primera vuelta disteis buena cuenta de ellos, pero partido complicado y atractivo a la vez, ¿no? Sí, sí que ha sido una semana, o de momento está siendo una semana buena para nosotros, sobre todo porque la Real va a jugar las semifinales de Copa, porque en ese partido o en esos últimos minutos decisivos un jugador nuestro estuvo en el campo y lo hizo muy bien, entonces es algo que para todos es importante, ¿no? Porque si para algo estamos aquí es para que cuando el míster del primer equipo decida ponerle a un jugador que estaba entrenando con nosotros o que ha estado jugando con nosotros del nivel, ¿no? Y en ese sentido tenemos que estar contentos porque Dani ayer dio el nivel, y ese es el objetivo, y luego un poco viendo lo que tenemos el sábado, pues nosotros también venimos desde el martes en Inglaterra a hacer un muy buen partido, de ganarlo, de clasificarnos a la siguiente ronda, y a los jugadores que estuvieron ahí pues nos tiene que ayudar, ¿no? Nos tiene que ayudar a coger confianza, a coger minutos, y nos tiene que ayudar a que el rendimiento global del equipo vaya hacia arriba, ¿no? Los que se han quedado aquí han hecho una buena semana de entrenamiento, todavía tenemos un entrenamiento de mañana donde tendremos que ver y decidir algunas cosas, pero ya te digo que preparados para lo que venga el sábado. Sabemos que seguramente vamos a tener enfrente un rival que va a tener mucha posesión, que va a tener mucho pase corto, que va a tener mucha asociación por dentro. La semana pasada tuvimos algo parecido, o un equipo que tenía una propuesta parecida, entonces vamos a intentar nosotros defender bien, intentar robar alto, si no se puede, intentar estar fuertes atrás, aprovechar esas transiciones cuando robamos, y también intentar tener la posesión del balón, intentar descansar con el balón, intentar moverlos de lado a lado y intentar hacer daño en ese juego combinativo también. Eskerrik asko, Jon. Vale, va. Eskerrik asko, Naxeri, txaldeon.